Ikasle honen nintzen. Nota honak lortzeko presinua ondixen euken. Behatzixa, esan nahikoa. Nere burua presionatzen hasi nintzen. Antxitatia sentitzen. Antxitatetik depresiora pasa nintzen. Ezerk ez eukan zentzurik. Eta nere buruaz beste itxen saiatu nintzen. Unai Alberdi naiz, eta 25 urte dauzkat. Kaixo, Unai, zer mauz? Ondo esan lehike. Egin dezagun atzera zure bizitzan. Nolakoa zen Unai nerabea? Nerabea, nahiko saltzerua. Gauza askotan sartuta, lagun desente, esan lehike, lagun onak, bai. Eta ingurukoek nola ikusten zuten Unai? Entzun duten ez da beti izan doztenez, etorkizun handiko edo paroko pertsona bat. Eta horrek, behin eta berriz entzutiak, inguru desberdin eta askotatik. Azkenian nik ne buruan bebai sortu nitxun helburu edo minimo batzuk betetzeko nire bizitzan. Eta urtiak juna ala, ikustezan, edo hasi nintzen ikusten, igual helburu horrek enitxula beteko edo betetzeko oso zailak izango ziela, gutxienez. Eta horra hasi nintzen pixkat juntasunean sartzen. Ingurukoek zugandik espero zuten horrek, zen olako presioa eragiten zizun? Bildurra mute zozten jendia decepcionatzia. Izatia del montón, digamos. Horrek emute zozten bildurra. Bat gehiago izatia. Zenbat urterekin sartu zitzaizkizun ideia horiek? 16 ingurukin, nire ustez. 16. Denbora pasa ala, egoerak hobera egiten zuen edo okerrera? Okerrera. Normalan bezala ikasketetan zailtasunak gerota zaila dira, eta gerota gehiago landu behar dituzu gauzak. Eta gerota zailago esatian, notak bikainetik oso ongira juntzian, oso ongitik ongira, eta ongi eta nahiko bitxartean hor, eta gero suspensuak. Txarto sentitzen zinen egun haietan, eta egoerako okerrera egitean, zuk zer nahi zenuen? Hasieran enotzen emuten importantzik. Pasauko da, osaten eban. Baina gero eta txarrera jun. Hasi nintzen gutxia gurtatzen kalera, eskubaloia eskusak inventatzen nituen eskuteko entrenatzera. Depresioan sartuta zeundela ikusten zenuen? Bai. Orduan nire gurasuek osasun zentroa bialdu jun ginen, eta psikologo eta psikiatra batekin ipinizuzkoen harremanetan, baina horri baldea pixkat berandu zen. Zerratik? Hasi nintzen nerako erekin pixkat amore eman denagoen. Amore eman da zerekin? Bizitzarekin? Bai, etorkizunarekin. Azkenean, sufritzen nagoen ez egunero, isa, egun bat bai, egun batez. Eneban ikusten posible hola bizizatia 80 urteuki arte. Zen nik buruan pentsatzen eban hori hola izango zala egunero, edo kerrera jungo zala eta dana. Eta azkenean momentu hortan ez dozu pentsatzen epe luzera. Epe motzera pentsatzen duzu. Eta
nik azkenean horregaitxik itxututa, minan ondorioz, buruaz beste zaitu nintzen itxen, nire etxeko balkoitxik saltu dina. Eta ondoren gertatu zen guztia esaten duzu pixkat borrosa daukazula? Bai. Hasieran ikusi ganean enegara lortu eta ambulantzian ere bate sostela ospitxalera. Ni imaginatzen dut adrenalinaz beteta eta mina sufritzen eta guztiz txilixoka, oiuka. Esaten hotzan ambulantziako langileai lagatzeko hor bertan bidean nebala nahi bizi. Eta langilea gogoratzen diz negarrera zizela hori ikustien den zuten, eta esaten zela esan aldozu horako zoze. Pertsona gazte bat za, bizitazua daukazu aurretik. Nik momentu hortan erotzen kasuik itxen. Esaten honek ze jekin badu. Uste dut, inflexio puntua bereziki etorri zala, ospitaleko oean zeundela ama negarrez etorri zitzaizunean. Bai. Nola gogoratzen duzu momentura? Hitz barik galditzu nintzen. Oian neuan etzen da, kablez beteta, bia eta makina desberdinez inguetuta. Eta momentu hortan ezin eman mogidu esebe, lepotik bera. Bizkarra apurtuta neukala esan zosten, eta hankako egi. Eta hortan lepua karri mogidu. Eta goratzen nahiz, sartu zian nire gurasuak, eta nire arreba uste baitxa. Eta ama nire bular gainean negarrez izan. Eta nik eneman igartzen eraman ez bere malkuak, ez bere gorputza. Konturatu nintzen benetan gaizkin eguala, bai fizikokini eta bai psikologikoeki erak. Eta momentu hortan itzbari galitu nintzen, tena ustez hortik aurrera saiatu nintzen zulo hortatik urtetzen. Suizidio saiakera horrek ze ondorio izan zituen? Bizitza asko aldatu zizun? Guztiz. Dana gauza asko zerotik ikasi behar izan itxun. Komunera juten, dutxara juten, oinez, horti denbora batera. Izan ziren urte batzuk gurpildun aurgiak inibili behar zinena? Bai, asko tardaunean, oinez ikasten hasten, ze hankak apurtu nitxunez, ezin eman pixua ipini ondokan guzti zen dut arte hankak. Eta gero, bi muletakin guztiz kaletik normal, bi muletakin, gero bakarrakin, eta oin da urte batzutatik uretagabe nabil. Rehabilitazio guzti horren erdian, askotan damutu zinen egindakoaz? Bai. Ikusten banean asko gustatzen jaten gauza batzuk ezingo nitxula inberriro. Ezingo neban korrikain, ezingo neban saltoin, ezingo neban asko distantzia luziak ibili, puntietan ipini, ezta?
gauza asko. Zure suizidio saiakerak nola aldatu zituen ingurukoekin zenituen erlazioak? Hasieran ondekan neukan esperientziak eta galdetze sostenean zepaz aukatzu konta guetxan eban. Baina ikusenan horrek jendiatzera botatzea zebala. Ez dut uste intentzio txarrakin, baina bai, igartza jakoen aurpegi xan aldakera bat eta guztiz aldatzezan eren izateko moduan erekin. Zer esaten zenien? Nere buruaz beste egiten saiatu naiz? Bai. Eta horregaitxik dauzkate sekuela honek. Eta orduan beraiek? Bai, Eta, ja, lagaitxe sosten berbaitxe pixkat, edo guztiz tono desberdin baten. Ja, pasatezan izatera, zoze, hotzaua. Ze iritsi zara eskutatzera, gertatutako eskutatzera? Bai, gizurra esatera. Horren ordez, kotxe istripu bat eukiotela. Gizartian imaginatzeot onartu hau da hola. Zu gurpildun zila baten gelditzia autoz kotxeko istripu bat euki dozulako, zure buruaz beste zaitu zelako itxen baino. Suizidioari beldur diogu edo? Hortaz berba itxia. Ne ustez, pelikuletako moduko txoruak diela pentsatzea be, osea, ez da behartzen gaixotasun bat bezala. Baizik eta zuri definitzen dutun zoze dela. Nera bezaroko egunik ilunenak haiek itzuli dira inoiz? Ez. Iluntasuna batzutan egoten da. Baina beste pertsona asko bizitzan bezala esango neban. Hau da, enaiz iluntasunean bizi. Egun ilunak dara, baina egun argitsua bai. Egun unai, esate duzu? Zorionez, suizidioa ezan suizidioa izan, suizidio saiakera baino ez? Bai, zorionez bai. Eta zorionez hemen zaude, kontatzeko? Hori da, bai.